aspaldi entzuten genuen musika olako kaset kaskarretan eta zea, ez? Eta egun batean, lagun bat etorri zen Walkman batekin olako gauza guretzako zan zerbait espaziala, eta eman zizkian kaskoak probatzeko zelan entzuten zan, da orduan konturatu nintzen musika barrenean neukala, ez? Eta egia esate izut inoiz ez dut entzun musika hola lehenbiziko impactu hori ez dut inoiz izan orduan bezalaxe, ez? Da orduan pentsatu nuen musikak bazeukala indar berezi bat. Da hori izan da nere momenturik, nere momentu musikal indartsuena. Zamarrak zauritu zitxuen, jartekua mosten. Edo kristal apurtu batekin ez dio axola. Gaur egun handia da, dei baten esperuan dago. Zeren gaur baita tor maite, ez duena eta telefonuak ez du jotzen. Eta jotziaren esperantza zintzen aida, atzamarro doi estatuetan ikusten dut bizitza joaten zaiola. Orain joko balu buruari sentitzen du, zora bioider batian gaur egun handia da. Zei baten esperuan zeren gaur baltako duena. Buruari sentitzen du zora bioeder batian, kapelak endu du borbor dauden pentsamenduan baretzaldera, dei baten esperua dagoelako gaur dator. Joko baluiko litzateke ziklo eta badaki ez dela etorriko, eta bitartian jateko zerbait prestatzen du. Kapela ondo kokatu bezaukaren gainean, eta kristal apurtuak ditzen ditu nundik atea dia. Kristal apurtua du haue nondik heldu dira. Kristal apurtuak eta kantu bat marmarrean abestuz bindu ditu. Kapelak endu zu borbor dauden pentsamenduak baretze aldera, behi baten esperua dagoelako gaur dator. For
Bueno, listo, güere, bai, eh?